independentziaren beharra, nik uste dut ez dela bakarri abertzaleok behar dugun gauza bat, baizik eta krisia krisi, nik uste dut edozein herritarrak abertzale sentitzen espada ere, eta ez bada guztiz Espainiuna grandi librekoa, edozein personak onartzeko moduko zera izan daitekela independentzia. Guk nahi badugu jendea irabazi independentziaren alde, ezin dugu independentzia eskaini larru utopiko, baizik eta beharrezko bezala. Horren guk esan, ez den dugu esan, hemen gu independientea bagina, hemen ezen krisirik egongo. Egongo zen krisia. Beste gauza da, hemen Espainiak edo Frantzia dituzten eskumena, gure instituzio hauek, dandana, ez gehiago, baina ez gutxiago, izango balituzte eskuan, eta ikusita herri honen indar harremanak diferentia direla Espainiarekin konparatuta kasurako, hemen aukera gehiago egongo ziren, erreformak, ze gauza asko egin behar dira erreformatu, bai? Baina erreformak askoz ere diferentiagoak izango ziren, oso diferenteak,